Egia esan, bueno, gogoratzen dut, orainekin hasi aurretik beste lagun batek enredatu nindun figurazioko bi tipo behartzialako Los Angeles zubia, Txema Zubiaren taldearen egin naizun agerpen bateako, eta antxe gaitu ginen figurazio bezala gauza hola espresionista bat egiten, karrasi batzuk botatzen, eta egurrezko eskopeta batzukin, eta haren ondoren sortu zen orainen aukera behaiek irikizuten kurso bat, nahi zuten jendea erakarri, eta bantzuden Maribel Belastegi, Juan Mari Seges, Pako Sagarzazu, Jokin Kueto, Iñaki Irastorza, Kike Diaderrara, bueno, haiek zian pixka bat oraineko basea eta antxe hasi nintzen, bai, egin genuen segitun espektakulo bat, Kontaktos Kabaret, ordungo Printzipen ere aurkeztu genuna, eta gero suerte handia izan genuen, ze aukera izan genuen Jose Carlos Plazakin lan egiteko, Divinas Palabras egin genuen, eta gura izan zen, bueno, Madrid egin genuen lehenengo saltoa.